Ospital txiki batean sortu zen kumea, bere ametxetako bat Senegalera joatea. Hango barril lagundu eta mundu aldatzera, kultura eta lagunak bertan usteko gai izatea. Hartu arropa, motxila eta eraman bizitza, alde batera begiratu eta loitu familia. Irakasleak erakutsitako aditzakatzean utzita, faltan euskal kultura eta hitza. Poliki ari naiz jendeari laguntzen, eta bide batez Euskal Herriko gazak erakusten. Azan, dantzak, zortziak dira, oihartzun zar bat pizten da, ezpata dantza.